Nire aldetik, ongi etorri eta eskerrak eman eta gero, animatu eta bultzatu honetan jarraitzea. Egia esan behar baldin bada urtitan dago Euskaltzaindia hau antolatzen, eraberritzen ez bakarrik eszenarioa, espada barrukoak eta belaunaldi berriak badatoz. Eta hori zoriontzeko eta posteko modukoa da. Eta belaunaldi berri hori zuei, hain zuzen ere, eman behar dizuegu aukera. Eta gaur da, horietariko bat, ez bakarra, baina gure aldetik, bai Euskaltzaindia eta bai BBK Fundazioaren ikuspegitik bultzatzen, lehenesten, eta nik esango nuke jarraipena eman nahi diogun ekimen honi.